Bertsoak abesteko gaur elkartu gara, gero merienda dago azetuko zara. Naizta bertsoa eskazak bota behar bada, ondo pasako dugu barreta algara. Aurten elkartu gara berriro batera, ederki pasatzeko daukazue aukera. Hemen indartzen dugu gure euskera, hiru bi bata zero bagoaz aztera. Hemen gaude guztia gaude guztura, 2 hilabete barru helduko da ura, udarekin batera heltzen da freskura, orain hartuko zaigu gure abentura. Bihar aste artea daukat azterketa, ez dute zer ikasi egin dut zuleta. Ez dut ondo ikusten, daukat bai gordeta, harrapatuko naute traketza naizeta. Harrapatuko naute traketza naizeta. Jantzokian abestera, dugu aukera, urte gudakagu, helburu berbera. Hona etorri gara bertsak abestera, eta abestu ostean merienda jatera. Bertso saioz beteta dago bai agenda, ikastolaren txanda, jantoki hemen da. Bertsoak amaituta, astea merienda, ondo pasauko dugu goazen jatera, ondo pasauko dugu. Guk egindako tratua gogora ekarri dut, eta gaur kamiseta lapurtu oztazuzuk, horrela daroazuzuk eguntxo batzuk, etxera bueltatzean fuerte joko zaitut, etxera bueltatzean fuerte joko zaitut. Zuk gauzak esateko hori ez da era, ta orain ezango dizut maite zuri zera. Beti biok daukagu problema berbera, horrekin beti daukat ligatzeko aukera. Horrekin beti daukat ligatzeko aukera. Itxasle armairuan ni neu naizta jaben, zuk bekentzen bostazuz gauzak ala ere, gauza bat esango zuri parez pare, urrengoan nik hartukot ta bisatu gabe, urrengoan nik hartukot ta bisatu gabe. Exageratua batzutan zuzara, baina pasatu egin naiz gaurkoan behar bada. Nik bueltatuko dizut zure alkoldara, parkatu baina maite aizpagu gara. Parkatu baina maite aizpagu gara. Mundua salbatzeko lagunekin noa, traelalalai lagunekin noa, traelalalai lagunekin noa. Gure
duzu futbola. Asko gustuko dut nik sartzea hor gola. Zertara joaten zara bertso eskolara. Bertsoak egitera noan ibertara. Da bertsoek duten gauzarik onena. Dana daukate ona, ez dute problema. Duzu bapatean eiteko aukera. Ozen kantatzean guk eiteko topera. Igor etorri zara merienda jatera. Etorri naiz ere euskara bestera. Gaindituko alduzu biharko azterketa. Ez dut asko ikasi, egin dut txuleta. Lekitxo egoten da jendetzaz beteta. Uda heldu baino, lehen aproba bazterketa. Biareta txiezan euskarari, euskaraz egiko duzunetzara. Hemen. Batera. Kurtzoa digu, Maria urezan eta irrikaz joateko udara. Notak hartutan iarte noa, familiarekin laidara. Aita semeak tabernan daude, ama alabak ere bai. Aita semeak tabernan daude, ama alabak ere bai. Ideia bikaina da zurea, baina hobea nirea. Almeriak hondartzara noa, ikutuko dutarea. Aita semeak tabernan daude, ama alabak ere bai. Aita semeak tabernan daude, ama alabak ere bai. Uda honetan nire kasuan, hegazkin hartuz banoa. Amazonas ibai erraldoian, nik hartuko dut kanoa. Aita semeak tabernan daude, ama alabak ere bai. Aita semeak tabernan daude, ama alabak ere bai. Legator, placer bat izata, zuekin egotea, bareka gara. Zoriontsuak gara, ahoan euskara, hurrengoan berriro, itxuliko gara. Bertzotan egon gara guztion artean, bukatu dugu gaurko zaudete bakean. Disfrutatu duzu edenok abestean, ikusiko gara gu hurrengo urtean. Duela gutxi eman diogu hasiera, gonbidatu gaituzten merienda ederrea. Naizta gauden gustora guztiok batera, asko sentituz baina